Beno ba, tutorial honetan, bi zenbakiren multiplo komunetako txikiena nola kalkulatzen den ikusiko dugu. Lehendabizi, bi zenbaki errez hartuko ditugu. Demagun, ondoko bi zenbaki ditugula, 12 eta 18. Hasteko, bakoitzaren multiploak kalkulatuko ditugu. Beraz, kalkulatuko dugu 12ren multiploak direnak, bai? Horatu, horrela direzten zela 12 eta puntutxo batekin gainean. Ordan, 12ren multiploak izango dira 12, 12 bider bi, 24, bider 12 bider iru eginda 36, 12 bider lau eginda 48, eta bar, eta bar, eta bar. 18rekin berdin egingo dugu. 18ren multiploak zerrendatuko ditugu, bai, multiploetako batzuk. Eta orain, fijatuko gara amankomunean dituzten multiploak. Kasu honetan, lehenengo zenbaki amankomunean 36 da. Aurrerago begiratuta ere, ikusten dugu hemen 72 agertzen dela eta 18ren multiplo bezala be bai. Orduan, multiplo komunetako txikiena izenak dion moduan, multiplo komun guztien artean txikiena izango da. Kasu honetan, komun guztien artean txikiena 36 da. Vale? Eta honela adieraziko litzateke. MKT, multiplo komunetako txikiena, 12 eta 18rena, berdin 36. Ederki. Arazoa dator, zenbaki handien multiplo komunetako txikiena kalkulatu behar dugunean. Baina, eskatu honetarako, metodo errez bat ikusiko dugu. Kalkulatu, eskatzen digute kalkulatzeko MKT 20 eta 30 zenbakiena. Orduan, 20 zenbakia, lehenengo urratz moduan, 20 zenbakia deskonposatuko dugu, eta 30 zenbakia bebai deskonposatuko dugu. Bai? Behin, bi zenbakiak deskonposatuta ditugunean, bigarren urratzean egingo duguna da, agertzen diren zenbaki lehen guztiak hartuko ditugu. Hemen, zenbaki agertzen dira, 2 eta 5. Eta hemen, 2, 5 eta 3. Orduan, agertzen diren zenbaki lehen guztiak dira, 2, 3 eta 5. Bai? Eta hirugarren urratzean, zenbaki lehen bakoitza agertzen den berretzaile handienarekin esarriko dugu MKT kalkulatzeko. Orduan, 2, 3 eta 5, baina bakoitza agertzen den berretzaile handienarekin hartuko ditugu. Bai? Orduan, 2ren berretzaile handiena 2 da, 3rena dagoen moduan, eta 5ena ere dagoen moduan. Beraz, MKT kalkulatzeko 20 eta 30rena badakigu dela, 2 berretzaile handienarekin 2 ber 2, 3 eta 5. 3 honek biderkatuta, ematen digu 60. Beraz, badaukagu MKT 20 eta 30rena 60 dela. Bai, biderketa hau eginda 60 ematen digulako. Bale, hauze da bi zenbakiren artean multiplo komunetako txikiena topatzeko metodoa. Lasai, ariketan bitartez, klasean praktikatuko dugu.